Irati, emakumeen bizitza ziklo ez ari gara. Eta zuen bizitzan horrek ziklo horiek duten eraginaz. Esango zen nuke, emakumeen ziklo horiek zure bizitzari bereziki eragin izan diotela? Bai, azkenen beti daukagun zerbait da, eta betirako dan zerbait, eta ez da zerbait erresa, bai. Nola oroitzen duzuzuk zure lehenengo hilekoa? Gainera, oroitzapena daukat zein egunetan izan zen. Izan zen 2001 iraiak 11. Nova Yorkeko torre bikiak bota zituzten egunean. Horregatik gogoratzen dut superondo. Etxean egoen, bai, eta 11 bat urte nituen, eta gogoratzen ez torre bikiak bota zituztela, eta nire barruan ere zerbaitek estanda egiten zuela, ez? Eta gogoratzen ez hori ikusi nula telebistan, eta kumunera joan, eta justo hileroko etorri zitzaitela. Eta gogoratzen duz beti, lagun artean batzuk geukagula hileroko bat nahiko gogorra, honik egun asko nituen, 7-8 eguneko hilerokoak, oso doltsuak. Eta gero onduan neuzkan beste lagun batzuk, 2 eguneko zerbait eta min gabe. Eta nik betidanik izan dut, hilerokoarekin ez zala guztiz normala nik naukana. Baina, normaltzat hartu izan da beti hilerokoak dauzken minak eta gauza txarrak, orduan hasten zara horrekin bizitzen, eta hileroko horrekin nola bizi ikasten gehien bat. Eta gerora nola joan dira evoluzionatzen zure ziklo menstrualak? Heldutsuagoan nintzanean ja 20 urtiak pasatata hor ja min gehiago edukitzen hasi nintzen. Eta hor mina izaten zen gehien bat hileroko batetikan bestera, erdian, obulatzen gauden momentu horretan. Eta min horiek zian egun batean etortzen zitaidan min bat, barruko min bat, eta usten zidan, negon lekuan, gelditu behar nintzen, lurrean etzan, gertatu zait gidatzen, kotxa gelditu behar errepide onduan pixkat minean pasatzeko, gertatu zaite baita lanean eta lurrean etzan da egon pixkat pasatu arte. Hori izan zen, nik esango nuke hor 22 bat urteekin hasi nintzela min horiek izaten hileroko batetikan bestera. Lagunekin komentatu eta beraiek zesaten zituten? Igual, egia esan ez nuen jende askorekin hitz egin, baina bai tokatu zitzaidan lankide batek ikusi ninduela behin. Eta berak esan zidan, hau ez da normala, Irati, zuk ezin zea horrela egon. Eta berak eraman ninduen orduan urgentzitara, egun hortan. Eta hor medikuak esan zidan, normala izango zela. Urgentzitako mediku bat zen, egia da gizonezkoa eta heldua zela. Orduan zenituen 20 urte? Bai, 22, 23, olako zerbait. Jada 10 bat urte egindatzen dituen hilekoakin. Bai, eta arek esan zidan, seguraski hileroko zerbait izango zela, hartzeko pastillatxo bat eta beroa jartzeko, orduan horrek niri gehiago egin zidan normalizatzea min hori. Eta ja iritsi zen momentu batean, sinitzanean hori, igual orduan komentatzen jendearekin gehiago, eta inork ez zuen min hori sentitzen, orduan esan nuen, ez da normala izango. Eta orduan ja sinitzen, ginekologoaren gana, eta ja medikuaren gana joaten, espezialki ez urgentzi batzutara, baizik eta medikura, begiratzera. Medikura, eta medikuak ze azalpen ematen zion zure kasuari? Hasiera batean begiratu zidatenean, esan zidaten txokolatezko kisteak izan daitezkela. Nik hori ez duen ez da inoiz entzun, eta hoi edia kiste batzuk ateratzen dianak, eta igual desagertu egin daitezkenak. Orduan hori hasi nintzen 6 hilabetero, jarraipen bat egiten. Eta hor 24 bat urterekin, lehenengo aldiz esan zidaten, ez dira txokolatezko kiste hauek, endometrosia da. Eta hor jartzen diote izena? Bai. Endometrosia? Bai. Orduan hasiera baten beldurra ematen du, hitz horrek. Imaginatzen dut gaixotasun guztiak bezala. Baina esatea gaixotasun bat daukazula eta ezin dela sendatu, beldurra ematen du. Eta behin diagnostikoa mahai gainean daukazuela, zer da egiten duzuena? Esaten didatena da antisorgailuak hartu behar ditu dela. Hori da, esaten didaten gauza bakarra, ez didatela sendatuko mina, baina horrekin pixkat hobe eraman dezaketela endometriosia. Eta hasten zarete probatzen? Bai, hasi nintzen batzuekin, eta takikardiak, nausiak ematen zizkidan, aldatu genituen beste batzuetara, eta nik uste
3 desberdin edo probatu nituela, aurkitu arte batek behintzat sintoma gehiegi ez zitzaizkidanak sortarazten. Eta horrela zenbat denbora ematen duzu? Ba, ez, gehiegi egon nintzen 3 bat urte gutxigo, igual 2-3 urte. Zeba hor gertatu zen gauza bat, 26 bat urte nituela, kirofanoan bukatu nuen, urgentzitan. Hasi zitzaidan min bat oso potentea, jo nintzen urgentzitara, eta hor neuzkan kiste horietako batzuk, estanda egin zuen, eta peritonitisa sortu zidan, orduan kirofanura sortu zidaten, eta hori garbitu zuten. Hilekoak orduan birritan eraman zaitu urgentzitara? Bai, eta asko isildu nahi zenak, baita, normaltzat hartu ditudanak, eta nire etxean pasa ditudanak. Iratik kirofanoan ebakuntza egin da gero, uste dut tratamendua aldatu egiten dela. Bai. Zein da? Hor, esaten diate, menopausia induzitu bat egingo didatela. Eta hori azkenean zan, hasiera batean hilabetero, jartzen dituen injekzio batzuk, eta horrek egiten zuen, 28 bat urterekin, menopausia edukitzea. 50 urteko emakumeek bizi duten zikloa, zuri, 20 pikurekin tokatu zitzaizun? Bai. Horrek dakarren guztiarekin? Eta bai, gogorra da, azkenean gorputzak aldaketa asko sentitzen ditu, beroak, sofokoak, gero gainera hartzen dituen beste medikamentu batzuk, menopausiaren eragina ez sentitzeko. Orduan zan, nahiko gogorra eta zuk pentsatzea baita 28 urterekin menopausia daukazula, gogorra da. Juten zara ohitzen, egia da gero ez duzula mina pasatu nahi, orduan edo zer aukerak balio dizu mina ez edukitzeko.